Pascal Lindok ez du zalantzarik, mundu guztiak bazekien Betarranen zer gertatzen zen. Ingurumen hortan bizi ginen guztiok, genekien zerbait berezi gertatzen zela Betarramen. Eta beraz, lehen ministroarekin lehertu den polemika desenfokatua dagoela uste du. Egiazko polemika ez da bai gu bazekien ez ala ez. Egiazko polemika da zertarako ez dugu deus erran 50 edo 60 urtez. Zertarako gauzak ez ginintuen aldatu. Denen onura zelakotz. Ongi zen, ukaitia, bakzu, gaizto bat, nunbait, erraiteko kasu, hor badago gaiztoa, joango zea. Hezkuntza alaiten zen lehen, ez da gehiago alaiten, poste naiz. Berak 4 urte eman zituen bertan, eta jipoi eta golpeak jaso bazituen ere, ez du bere burua biktimatzat ikusten. Nik ez dut olako traumarik ukan, atera naiz inartsuago, nerekin sistema funtzionatu du. Sistemak funtzionatu du. Erraiten da batzutan bortizkeriak indartzen zaituela, nerekin martxatu da. Baina biktimak badirela ez da dudarik. Badira batzu deseginak, benetan. Nik ezautzen ditut batzu Betarrametik pasatu eta oroindik nere adinekoak, segitzen dutena sendatzen, psikologoak eta psikiatrian eta beste. Jipoi horien atzean zegoen berriki atxilotu dituzten 3 akusatuen artean dagoen Selbal deitzen zuten zaindari ezaguna. Nik uste dut tipo hori eri zela, eri baina larri, plazer bat hartzen zuen aurren jotzen, harrigarria zen. Egunero 15 aur joko zituen. Egunero. Alta berak ez zuen pairatu ez da ezagutu sexu erasorik. Eta nintzen urteetan gertatu dira. Eta nola erraiten da hori familia bati, apez batek unkitu zaituela edo nik dakita zer. Halako gauzak super zailak dira erraitea eta bere buruari ere erraitea. Horregatik horrelako erasoek ez preskribatzea nahi luke. Era berean, sare sozialetan sortu diren ikasle hoien taldeek asko lagundu dutela uste du. Auzi hori ateako da sare sozialengatik ere. Ez baita ezpada gauzak jakiten direlako, baina harrigarria da barne sarea. Nunbait batzuek atzemaiten dute motivazioa egia erraiteko. Batzuek atzemaiten dute motivazioa barnean ukatu eta iskutu dutena 50 edo 20 urtez, ateratzea. Ibilbide horien bizitzea kasik zuzenean sare sozialekin, honegin zaut. Eta argi du Betarran ez zela bakarra izan, sistema eta egin molde baten parte zela. Gaur egungo begiekin, nik ere, begiratzen ditut, baina nola utzi ahal izan dugu horren egiten. Utzi ahal izan dugu garaian Betarrametzelakotz, bakarra. Baziren departamendu bakotxean, 3 edo 4, bederen eskola hola zirenak. Normala denez, biztan dena ezetz. Nik badakitu zertarako horren beste militantzia eman dutan bortizkeri gabeko eskola euskaldun baten indartzeko ez. Indar hainitz eman balin badut askan eta nire militantzia eta denbora pila bat eman balin badut askan eta ikastoletan, da justu nik gaizki bizi izan nuelako eskola ez. Beraz, bada oraindik omerta edo isiltasunaren pixua bada oraindik gure artean. Eta hortarako, mintzatzea ona da, baina hala ere hori diot. Konparatzea garaikoa eta hauaikoa kasu, lanjerosa da.